Kaixo zinemazale guztioi. Atzoko atsedenaldiaren ostean, hementxe gaituzue berriro ere Zurriolako butaka saioan. Zinemari eta zinemaldiari eskainitako euskarazko telebista saio bakarrean. Gaurkoan zer izanen dugun? Batetik, 3 uhinak dokumentala izanen dugu mintzagai. Bestetik, New Yorkeko gaugiroan murgiltzeko aukerare izanen dugu. Guztionen inguruan hitz egiteko gonbidatuak izanen ditugu eta baita bestelako kontuei buruz hitz egiteko ere. Ongi etorri Zurriolako butakara, gu asteragoaz. Aurrerago esan dizuegun bezala, New Yorkeko gaugiroan murgilduko gara. Eta hori, Iban del Camporen bidez eginen dugu. Bertan dugu, Iban, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Nekatua? Bai, nekatua pizkat, bueno, atzuki genuen, karo, lehenko emanaldia, lehenko aurkezpena. Estrainatu zen, pantalla hondian. Hori da, atzo egin genuen Prinzipen, bai, lehenko aurkezpena, 10 urte, lantzen egon garan pelikula hau aurkezteko, orduan, bai, bide luzea, baina ondo, helmuga iritsita ondo, gustora, eta gainera oso harrera, bueno, gustora emanaldian entzunda, edo bizitakoarekin, eta gero baita solasaldi auki genuen atzo, eta oso gustora, bai, jendea... Gauza kuriosoak, interesgarriak entzun zenitun? Bai, osea, ematen du, pelikulak ez, hizketan jarraitzeko, eta nahiko ez ezaguna den mundu horretan, murgiltzen edo murgilduta jarraitzeko, ez? Edo ematen du, bai, jendea gustora gozala. Badakit topera zabiltzala, Txinatik etorri berria zarela, eta justo atzo estrainaldia. Baina, bueno, horrelako harrera izan da gero, naiz eta kagua luzatu, gustora, ez? Bai, egia da tokatu zaidala, bai, konziditu beste proiektu baten nago orain hori Txinan egon gara grabatzen, eta bai, etorri naz justo, bueno, azken minutuan, ez? Jetlag ikaragarri batekin aurkezpenera, baina, bueno, ja dana eginda geneukan, aurkezpenera begira, dana prest, eta, bueno, eta egia da, bate izun bertigo hori, ez? Lehenengo aurkezpenarena, eta Donostiko zinemaldia bezalako jaialdi handi baten, eta, bueno, egia denborarik ez dira eman, ez? Txinako beste proiektu horretan egon zelako baita buru belarri sartuta, eta ez astirik euki pelikula honetaz pentsatzeko, ez? Txori txiki batek esan dit, bazatu zela irizarriaren bila. Egia da? Bueno, hori ez da izan nire... Txori txiki batek esan dit. Nire eskutan edo... Baina nor daki, ez dakit, hori bai, benetan zate izut, ez dudala astirik euki, ez pentsatzeko, ez zari... Bueno, bai, banekin irizar zarian parte hartzen genula, eta... Baina bai, hori da, benetan, pentsatzen duan azkena, gogoan euskan pelikula pantai handian ikusteko, ez geneukan ikusita lantaldekoek, ez da nik ere ez, eta pantai handian ikusteko, hori izan da, Txinatik iristearen helburu nagusia zen, pantai handian ikusi, aurkezpenea iritsi, eta bai lagunekin, lantaldearekin eta familiarekin konpartitzea, eta atzo hori izan genuen, hasi que orain arte, onaino dena ondo. Murgilduko gara pixka bat zure filma honekin, bi protagonista ditugu, Dirty Martini eta Tiger ditugu, nola iristen zara hauen ganaino? Bueno, uste dut lehenengoa arekin egintzen nula laburmetrai bat ere bai, ezta? Bai. Karo, lehen komentatu dizudan bezala, hori eundala 10 urte hasitako proiektua da. Nik hasieratik, ezagutu nun Dirty Martini bera, dara protagonistetako bat, nagusietako bat, bi protagonista nagusi dira. Eta eta hasieran, nik guztiz, hautzaz edo kasualidadez ezagutu nun, Dirty Martini bera ikuskizun bat, New Yorken nengola, bere ikuskizun bat, suertatu zitzaidan ikustea, eta kriston xoka bizinun momentuan, ez nun ezagutzen eurek egiten zuten hori, burleske edo burleskearen eguneratze bat, New Burlesque deitzen zioten, hori zela euren espezialidadea, euren proposamena, eta bera bezalako emakume bat eszenatokian ikustea bere dakan indarrarekin, eta guztiz xokeatuta geratu nintzen, eta horrek eraman nindun, bere gana, berari proposamena luzatu, eta bere
onarpenari esker, lortu nun mundu guzti hori ezagutzea, berak ireki zizkidan bere lagun, bere aukeratutako deitzen dioten bezala, hautatutako familiaren, artista, performer familia zoragarri honen bizitzak, ez? Bizitzak, bai, esenatokietan, osea, eurek ia gauero, zen badago New Yorken dago... Oso agenda estua dute, ezta? Oso ikuskizun, oso bizitza, bueno, han New Yorken oso azkardoa dena, baina eurek baita dauzkate gauero, bueno, leku bat baino gehiagotan ikuskizunak, eta badagolako zirkuitu oso alternatiboa, oso underground zirkuitoa, baina oso publiko askorekin, osea, lokal oso txikiak dira, baina badago New Yorkean zehar gauero igual... Nik 8, 10 burleske ikuskizun ikusteko aukera, osea, da oso zabalduta dagoen disiplina hori, eta orduan, bueno, nik ezagutu nituen, eta hor, guztiz murgildu nintzen horretaz, egia da, bueno, hasieratik ikusi nula luzemetraia egiteko aukera, edo potentzialaz, mundu oso bat, ez, deskubritzen ari nintzen, filmatzen nuen enean, ez, eta azkenean, bueno, hori da, egin nuen film labur bat, hasieran Dirty Martinirekin, eta baina gero berriz jarraitu de grabatzen, osea, harremana beraekin mantendu dut, utxune handi bat egon zan, 2 grabaketa holan fase nagusien artean, horratik egin un film labur bat hasieran, baina bueno, gero, karo, nik filmatzen hasi nintzanean, izan zen George Bush presidente bezala zegoen azken urtea, eta orduan gero, claro, beraien salaketa eta beraien lan horren atzean edo purpurina eta fantasiaren eta show guztioen atzean badago oso aldarrikapen asko, oso kritikoak dira, oso satira politiko, zuzena, zorrotza, bortitza egite dute, hankaz gora jartze dute dana, bai, estatu batuetako alde kontserbadoreena, ez? Eta orduan Trump iritsi zenean poterera, estatu batu guztietan egon zian mugimendu sozial, erresistentzia edo erantzun hori piztu zen enean, burleske artista askok baita hori hartu zuten edo aktivismo bat baita eraman zuten beraien showetara, ez? Eta horren baita ni esnatu nintzen beraiekin berriz, grabatzera, eta horrela bizka bukatu dugu proiektua. Hori eman dizu gehien bat Tigerren pertsonaiak, ez da? Ze asko sartzen da bai politikarekin, elizarekin, bai bera ere homoseksualizatearekin izan dituen edo pairatu dituen jazarpen guztiekin, bere pertsonaian ikusten ditugu zuk aipatzen dituzun kritika guzti hauek, ez da? Bai, hori da, bai, bera da, agian, bai, Trumpen iritsierarekin eta adibidez, LGTB komunitateak jasan behar izan ditun, ez, guztiarekin, bai, pizkat aktivismo hori gehien edo modu zuzenago batean hartu duna, ez, edo parte hartu duna horretan. Ez bakarrik esenatokian, baita kaletako mugimendu sozialetan, ez. Eta bai, egia da, burleske artista gehienek, badakatela, bueno, burruka edo bebai jatorri desberdinak edo baztertuak izan dira gauza desberdinen. Hori izaten da ere, bai? Frustratutako jendea dela aipatzen da behin baino gehiagotan, ez da? Bai izan dira hietako asko, karo, ez dira agian Nueva Yorkekoak, dira estatu batuetako leku desberdinetakoak, eta bueno, bai euren izaeragatik, euren fisikoarengatik, euren autu sexualengatik, edo bizimoduan aurrean dakaten izaeragatik baztertuak izan dira, ez? Euren familietan, euren herrietan, eta orduan, bueno, dakaten adore hori edo amorru guzti hori baliatuta, Nueva Yorken elkartu dira, estatu batuetan horako irla, ez? Askatasun edo aukera askoren, ez? Zure burua inventatzeko edo berriz utzetik azteko aukera ematen duen hiri horietako bat, ez? Eta orduan horietako asko Nueva Yorken elkartu dira, eta euren artean sortu dute horrelako hautatutako familia bat, ez? Artisten edo performeren familia. Bizitzeko aukera ematen diena gainera, burleske mundu honetan, zuk esaten duzuna, Dirty Martinik esaten duen bezala, ni ja enaiz idazkari, administrazioan enaiz berriro ibiliko, eta hemen sentitzen naiz eroso, hemen ni naiz, ez? Bai, hori da, ez? Bai, beren, karo, kuriosoa da, karo, hau pelikula dokumental bada, eta eurak, karo, gauero, holako metamorfosi bat bizitze dute, esenatokitan, beraen alde
errealena, ez? Hori da, egunerokotasun hori. Erakusteko, ez? Orduan bada, asko nazten da, beraien fantasiasko, beraien bizitza, edo beraien utopia hori, zenatokian jartzen dutena, eguneroko bizitzarekin, baina egia da askok beste lan batzuk egin behar izaten dituztela burleskarekin konpartitzeko, Nova York bezalako hiri oso garestia den hiriburu bat, artista independententzako edo. Eta orduan asko kostatzen zaie edo kostatu zaie horretara iristea, ez? Baina komentatu, nahaztu naz orain, galdetu diazu Derti Martini bera, bai, lortu dula... Bai, berak administrazioan ez dula lanik egiten, bere izakera demostratzea lortu du burleske mundu honetan. Bai, hori aipatzen du, nola, berak txikitatik, baita pelikula kontatzen dena, berak baleta, dantzari izateko amets hori zeukan. Baina kiloak kendu behar zitula, eta... Hori da, baina beti... bere kanonak ez zitune ez betetzen edo garai hartako kanonak, balet mundukoak orain antzeakoak izango dira, ez? Baletera dedikatu nahi den jendearen fizikoagatik. Eta hori izan zen txikitatik bere burruka, baztertu, ez zuten onartu balet akademietan, ez? Nova Yorkeko... Eta beti esesko horiek jaso ondoren, berak hori deskubrituzun, frustrazio hori bizita edo gaindituzun burleskea deskubritu zuelako. Eta gero aipatzen dute, baita oso bitxia iruditzen zait nola eurak, pelikula aipatzen dute nola, naiz eta baztertuak izan, beraiek, euren burua ikuste dute magia dun jendea bezala, ez? Egiten dute olako aipamen bat, Harry Potterren literaturan aipatzen den magel mundua, magia dun mundua dago alde batetik, edo magia dun pertsonak eta beste aldetik magel pertsonak, hau da, magia gabeko jendea eta pizkat, hori eguneroko edo bulegoko lan 9 to 5 esaten den bezala, bulegoko lan aldien ante horiek egin behar duen jendea eta beraiek, lortu dute euren magia hori, burleskari buruz, burleskari esker bizitzea, ez? Aipatzen duten beste, hitz asko erabiltzen dituzte, baina bada beste bat aipatzen dutena sasi demokrazia. Zuk uste duzu Euskal Herriko ikusleak ere pixkat identifikatu daitezkela zentzu horretan? Bai, nik uste, karo, egia da, karo, nik han egin dudanez prozesu guztia, grabaketa eta beraien jarraipen guztia, Nova Yorkeko testu inguru horretan, egia da, zuzenean ez nitula egiten loturak edo agian inkonsientiki, eta nik uste, klaro, batez ere Trump iritsi zenean, eta hemen ez bakarrik estatu batuetan, ona tamalez, estatu batuetan gertatzen den gehiena iristen zaigu. Gero eta azkarrago, batzutan denbora behar izaten du ona iristeko hango dana, gauza onak eta txarrak, baina nik uste baietz, ez? Edatu dala, estatu batuetan Trumpen iritsirarekin, egondan itzalaldi hori edo, ez? Pizkat larritasun hori, ardura hori, zabaldu dala mundu osora, ez? Eta Europan baita, eta mundua zabaldu da. Garai ilunago hauek edo, ez? Eta orduan ikuste alde horretatik baietz. Eta beraiek dakaten adore hori horren kontra burruka egiteko, ez? Baralde kontserbadorenaren aurka egiteko dakaten jarrera oso bortitz, oso punk rock hori, nik uste hemen oso asko ulertu daitekela, ez? Gero beste kontu bat bada ezin dudan utzi, zuzara zuzendaria, ekoizlea, argazkiare zurea, dena da zurea, zuk egin duzu dena, Iban? Bakarrik falta zitzaidan esenatokira, beraiekin igotzea edo, ikusten duzu zure burua? Bai eukin nuen la tentazioak, baina, karo, ze beraiek... Jendeare gonbidatzen dute beraiekin, agian zu izan zintezkeen horietako bat? Bai, oraindik ez dut eman pauso, ezin nolako, kamararekin nengolako, eta, nengolako, nolabait... beste ardura hori neukalako, baina egia da, izan da pelikula hasieratik horrela zinitzan, oso modu kamikazean eginda, ez? Oso modu askean, inolako presio gabe edo inolako helburu komertzial edo industrialik gabe, ez? Izan da pelikula oso aske bat,
baita beraien espirituarekin bat egiten duna, ez? Osea, ez egon aukerarikan ohiko sinema ekipo lantalde batekin sartzeko. Ezinezkoa zen eta baldintza bereziak dira. Bai. Eta orduan dena egin duzu. Dena egin dut, gustora, egia da, batzutan lan handia zela, baina bai neurrian baita, ez? Bai ikusten nun beraien harrera eta beraien laguntze, beraiekin oso kolaborazioan egindako lan bada, ez? Eroso sentitu dira, ez da? Bai, hori da. Oso hartu naute pizkat euren, konfiantza oso eman didate, ez? Eurekin jarraipen hori egiteko. Eta orain, zinemaldia eta gero zer? Non proiektatuko da? New Yorken ere proiektatuko da? Bueno, espero dut, karo, bai, orain... egia da, Donostiko aukera itzela dela, ez? Aurkezteko pelikula, eta gero bai dala asmoa, ni nahiko nukena da, hemen aurkezpenaren ondoren, hemen interesa piztea, edo jendeak horrekin disfrutatzea, baina gero baita nik uste badakala pelikula honek, badaka nazioartean, eta estatu batuetan espero banaketarako aukerak, ez? Edo bai hizkuntzagatik bera, agian ingeles ez dalako, gaur egun ez daka beste garrantzirik ze hizkuntzetan dauden, jatorrizko hizkuntza pelikuletan, baina bai ikusi dudala pelikularen azken sormen prozesuan, bai parte hartu dudala olako merkatu batzutan, egon zan Malagako industria talean, gero eta indar gehiago dakaten olako pitchin eta pitchin edo finantziazioa prozesuan dauden pelikulak amaitzeko dauden hainbat jaialdietan dauden olako merkatuak hemen lau haizetara dagoen bezala, adibidez zinemaldian, eta orduan ikusi nun harrera interesandia baita Sitgesen egon nintzen beste merkatu baten, eta nazioarteko lan, Erosle, telebista... aukerak bat daude, orduan. Eta interes asko pizten duen tematika bada, ez? Orduan gogo askokin nago ikusteko oraino iritsi daiteken, estatu batuetan sartzeko aukera dakagun, eta egia da, pizkat ies egiten didala, zelako dimentsiotan, olako pelikula bat oso pertsonala eta oso modu autonomoan, independentean egindakoak, baina ikusiko dugu, orain ikusiko dugu zinemaldian zehar segetatzen dan, eta... A ber, Iban, sorterik onena. Eskerrik asko gurean egoteatik, Mi esker, placer bat. Sorterik onena, ea joaten garen burleske mundu hori ezagutzera. Merezi du, bai, animatu. Mila esker. Eta zuei beste kontu bat, Donostia International Physics Center, Euskadiko filmategiak eta zinemaldiak elkarlanean belodromoan proiektu bat badokate, zientzia eta zinema uztartzen duena, eta Gipuzkoako ikastetxetako aurrek adibidez badute aukera Tximinuen erresuma filma ikusteko. Guzti hori proiektzio hau zientziaren garrantzia azpimarratzeko proiektua da, eta Irutxuloko hitzakoak beraiekin egon dira. Hauxe. Donostia International Physics Center, jakingo ez dutenez ikerketa zentro bat da, baina hasiera-hasieratik ere helburu bezala eduki du kultura zientifikoa gizarteratzea. Eta hori egiteko ekimen desberdinak egin ditugu, bai publiko orokorrari begiratuta eta baita hezkuntzari ere, azkeneko urte hauetan zehar. Duela 2 urte, filmotekarekin batera, zinema eta zientzia ziklo bat martxan jarri genuen, Tabakaleran eta gero Bellas Arteseko museora Bilbora joan gera. Eta ziklo horren barruan, proiekzioak egiteaz gain eta zientzialari handiak gonbidatzeaz gain, gai desberdinak, gizartarentzat interesgarriak diren gai desberdinak tratatzeko, egin genuen ikastetxeentzako ekitaldi berezi bat. Eta oso ekitaldi polita izan zen, eta arrakasta handia dukizun, eta gure helburuak bete genituela iruditu zitzaigun. Horren ondoren, zinemaileak interesa erakutsi zuen, eta orain belodromora joango gara, Donostia arrontzako hain berezia den ekitaldi hortan parte hartzera. Azteko, belodromoko ekitaldia aurrekin pasada bada. Ni aurre nintzenean horrego nintzen eta oso oroitzapen polita dauzkat, perfectamente gogoratzen naiz, ze pelikula ikusi nituen eta zer egin gen, ekitaldian sortzen zen giro hortaz. Eta, klaro, guretzako horrela juanalizatea oso polita iruditzen zaide eta, aurre gelituko zaie, oroimenean, zientziarekin zer ikusia zuen zer ikusi zutela, eta horrekin jada iruditzen zait badela zer, eta, oso ekitaldi polita izango da, DIPC-ko zientzialari pila batekin,
Eta pelikula ere oso polita da, Tximinoen erresuma. Orduan, bueno, bai, oso ekitaldi polita. Osea, beste gai pila bat tratatu daitezken bezala, zergatik ez dugu zientziari buruz hitz egingo, bada garaia. Zu harrapatu dut, eta lagunak egin gara! Zorrizikina! Magia egiten duzula esan didate. Ez da magia, ez du zer ikusirik, edo nork egin dezake. Tximu honek izan ezik. Ni eta beste zientzialari batzuk, bostek uste partatuko dugula ekitaldi honetan, egingo duguna da pelikula aurkeztu, basikamente, ongi etorria eman, etorriko dian ikaslei, eta hori pelikula aurkeztu, eta aurkeztu pixkat zergatik ari gehan hau garatzen, zientzia eta zinean arteko elkarrekintzatik ateratzen da proiektu hau zatik ari gehan garatzen. Baina lehena, gure leinuko errege gaina. Lagunduko dizut bai ez. Zer da orain? Ezer ez, hori da, ez dago ezertxo ere. Arazotxo bat dugu. Anaia nagusi bat duzu, bera da errege gaia. Inork ez dit tronua kenduko. Aurkituko dugu konponbidea. Datuak begiratuz argi eta garbi geratzen da horrela dela. Donostian nik usteet gaur egun 4.000 ikertzaile gehala, gutxi gora bera, mundu guztiko ikertzaileak bestalde, eta 4.000 gian ez dirudi zenbaki oso handia, zenbaki demografikoetan mugitzen gehanean, baina kontutan izan da Donostik 400.000 biztanle ditula gutxinez, pasada bada. Eta adibidez, beste egunean egilean pentsatzen Belodroman 2.000 ikasle jasoko ditugu egunero, 2.000 ikasletik zenbakiak ateratzen, horrek esan nahi du 40 bat ikertzaile izango diela etorkizunean. Eta bueno, zenbaki interesgarria iruditzen zaigu adierazteko, Donostia zientzia hiria dela. Kriston zientzia pila eta kalitate oso handikoa egiten dela Donostian, eta bueno. Lasai, nizintzoa naiz! Zimsakarrai! Portugesa zara? Askenaza, izketan ari gara lasaitu! Joazia izen jo duen! Txantxetan dabil! Ez dabil txantxetan, no beduzu elloa. Tira, eta orain 3 uinak dokumentala izanen dugu mintzagai, eta horretarako 2 lagun gonbidatu ditugu, lagun batetik Joana Dualde dugulako, Zurriolako Butaka lantaldeko laguna, eta bestetik Ekaitz Etxamendi, zer modu zaudete? Bikain, bai. Lehenengo aldia, hemen Donostiako zinemaldian, Ekaitz, zuretzat? Bai, lehen aldia, goizuntatzi. Bai? Zer, txori txiki batek esan dit, baduzula Kosta Gabras ezagutzeko gogoa. Bai? Bai, topatu nahi nuke, bai. Eta Penelope Cruz ere, bai. Oino gehiago, bai. Bueno, 3 uinak dokumentalari buruz arituko gara. Esan daiteke nondik datorren historio hau, kondaira hau? Kontatu dezakegu? Bai, noski da kostaldeko kondaira zahar bat, baina munduko beste alde batzuetan aurkitzen dena, edo Kanadan, edo Norvegian. Eta historia da ajantzale batena, sorgimatek sorte txar bat bota dio, eta itxasoan dela 3 uin bidaliko dizkio. Beraz, bat esnezkoa, beste amalkozkoa, eta azkena odolezkoa. Eta odolezkoa normalki fatala izango da. Eta hori da. Dokumental hau egiteko, gazteen artean tailer bat antolatu duzu, eta bertako partaide zarazu, Ekaitz, bai? Bai. Zu bertan dokumentalean ere mintzatzen ageri zara? Bai. Zer moduz joan da guzti hori? Experimentazio eder bat izan da. Bai. Izan dira sinema ikusteko manera desberdinak, konfrontatu direnak haien artean, eta nire ustez aski baiezko da sortu duena ikasketa bezala zinemari buruz. Ez da erreza izanen, gazte pila zaudete hor, eta suposatzen dut zuen artean ere eztabaidak egonen direla, denetarik egonen dela, horra adostasunak lortzea. Bai, ideiak buruz deia desadostasunak, eta izan dira zinema ikusteko manera desberdinak. Hortako aberasgarria izan da ere, haintzek baitzuten, oartu gira haintzek ginuela laburmetraia edo zinema orokorki ikusteko mandera jonde ezberdin bat. Baina beresgarria ere bai, ezta? Bai. Aldi berean, guztien iritziak eta jasotze hori, dokumentalan jasotzen dena. Bai.
Joana, zuk esan dugu bertako Zurriolako butakako lantaldean ere bazaudela, landalan zabiltza orduan, jaialdi honetan, zinemaldian, zein da bereziki zure parte hartzea dokumental honetan? Guk parte hartu ginoen Kanal Duderekin, etorri zen Loik Legrand daitzenen Iruinaken zuzendaria, hori da, gure gana etorri zen. Bordalekoa da, beraz, ez da euskalduna, eta ikasketak egin zituen, ikusentzunezko ikasketak biarritzen, eta bazuen produktorea da, beraz, dokumental produktorea, eta bazuen luzaz ukandu ideia dokumental bat nahi zuen egin, baina etzakien sobra zertaz. Eta gure gana etorri zen, irakurri zuen Iruinak kondaira, eta bizikera karria senditzen zen kondairaren ganik, eta nahi zuen tailer bat antolatu gaztentzat kondairaren inguruan. Eta hortarako laguntza behar zuen, beraz gu horrela sartu gira. Gu esaten duzunean, nortzu zarete? Aldudarrak bideo enpresa, eta beraz, Kanal Dude telebista. Bale, orduan, zuekin harremanetan jartzen da, hasten zarete tailer hori, parte hartzailea den tailer hori egiten, dokumentala hor oinarritzen dela esan dezakegu, eta horren emaitza bat ere badago. Bai. Ito, film laburra, ez da? Bai, hori da. Dagoeneko ikusgai daukaguna Kanal Dudeko webgunean. Hori da, bai, ostiraletik webgunean dago. Eta nola definitu dezakegu laburmetrai hau? Zer esan entzen nukete Itori buruz? Nire ustez, entsegu bat da, ez dut hori askotan ikusi euskal zineman, baina entsegu bat ikustea nola euskal mitologia edo euskal kondaira bat ekartzen alden zinema da. Eta berdenboran lan kolektibo bat da, beraz kondaira horren ikuspunduen sintesia bat izan da pixkat. Olako azkenean ez du osoki segitzen oinarrizko kondairaren historia, baina entzatu izan da hartzea laburmetraiaren kodeekin laburmetrai baten ikitea kondaira horrekin bai. Ikusi beharko dugu. Webgunean ostiraletik esan duzu dagoela. Bai, jonen ostiraletik beraz, ja ikusten alda. Bale, ikusiko dugu. Iruinak dokumentala hemen zinemaldian ikusiko dugu, baina gero, non eta noiz ikusiko dugun, badakigu? Beraz, Iruinak dokumentala, bai, 3 aldiz pasako da zinemaldian, gero saiatuko gira beste zinema aretoetan pasatzen, eta... Baina oraindik ez daukagu deus konkreturik, ez da? Ez, oja, eta gero Kanal Duden, pentsatzen dut ere bai. Bueno, ibilbidea eginen du, dokumentalak eginen du ibilbidea. Ekaitz, esperientzia honen ondoren, gero gidoigile, zinemagile ikusten duzu zure burua ja murgildurik mundu honetan? Iduritzen zait biziki gogorra dela zinegile bilakatzea, baina... Baina maite duzu? Maite dut hori biziki bai, zinema egitea, baina iduritzen zait biziki gogorra dela eta pentsatzen dut zinemaren inguruko profesionalismo batetik ateratzea eksperientzia ona litzatekeela, zinema gehiago erriari oparitzea, zinemaren ekoizteko manerak erriari oparitzea, eta iduritzen zait badirela horako iniziatiba eder batzu Euskal Herrian, adibidez Altsasuko gaztetxean Gazte Wood deitu duten iniziatiba bat. Eta beraz, nik nire buruan bai, nahi nuke zinegile bilakatu, baina nahi nuke zinegile edo profesional irudi hortatik atera eta zinema eksperimentala bat gehiago entzatzea. Eta suposatzen dut horrek ekarriko ditula ere zailtasun batzuk. Esan nahi dut, zinema berez baldintzatzen duen gauza handinetariko bat finantziazioa izaten da, horrelako zinema esperientzia bat egitean areta gehiago zailduko dela edo ez?
Guretzat, hasteko taile honekin, helburuetako batzen ere erakustea zinema etzela bakarrik industria bat eta zinegileentzako tresna bat, baina guztiak hortan sartzen aldirela, mail ezberdinetan eta orduan bada manera. Berdinekin, baina bai. Zinema munduan erreferenteren bat badaukazue, hemen Euskal Herrian, edo mundu mailan, edo da pixka bat zuen burua arakatzeagatik, Nik mundu mailan, ditut, italiar zinema biziki maitut. Bai, lehen ere esan diazu, eta aipatu dugu Costa Gavras greziarra, ez italiarra, baino... Italian Pasolini eta Corbucci den filmak izan direla olako eksperimentu batzu egin filmekin, eta Amerikar filmetan, hainz baitira, Michael Cimino edo olako zinegilek iruditzen zait entzatu direla gauza berri baten ekartzea zinemara, eta Euskal Herrian momentuko ez dut ongi ezagutzen Euskal Zinema, baina izan dira entsegu batzu zentzu ondan joiten direnak Sora filma, Siberutarrez, eta ADB... zuzendari asko bildu zituen, ezta? Labur metrai askorekin egindako film luzea esan dezakegu. Eta hortan adibidez, jende askok ez zirenak zinegile profesionalak parte hartu dute, eta iruditzen zait horrek gauza asko ekartzen alduela Euskal Zinemari. Joana, zure kasuan? Banituzke hainitz izen emateko, baina justu bat ematekotan berriki ikusi dudana, kimoak sailean sartu dena lursagoak. Bizki maitatu nuen, eta... Animaziozkoa, ezta? Bai, animaziozko film laburra, bizki maitatu nuen, eta... Ongi, ezagutzen duzu Asier Altuna, ze zuen tailerrean parte hartu zuen ere bai, ezta? Gidoiaren inguruko iritziak eta partekatzen zituzten. Baduzue gogoa, badakizue Agur Etxebeste izanen dugula zinemaldian, ikusteko gogorik bai? Bai, uste dut ezakiteko lan nola den, baina iparraldeko ikaslea intzek bezala eskolan ikusi dugula Aupa Etxebeste denek. Orain Agur Etxebeste ikusi behar? Eta iparraldean bilakatu da jende guztiak ezagutzen duten filma bat eta aipatzen dutena, oinarri zentral bat pixkat, eta beraz bai, iruditzen zait interesgarria dela. Bihar izanen dugu hemen, Asier, bera? Zehoze galdetuko diogu zuen partez? Nahiko zenukete zerbait galdetu? Ean ito nahi duan ikusi, gero... Bakoitzak bere txera egiten du. Ito ikusi nahi duen galdetuko diogu orduan, Asierri bihar. Edo Iruinak dokumentala. Bai. Bueno, mila esker, bikote, gurean izateagatik. Zuri Anabela. Joanak Anabela daitzen hau. Zu ikusiko zaitut maitzago, hemen egunero izanen zaitu dalako lankide. Etxai, Ekaitz, zu ez dakit noiz ikusiko zaitudan? Fideasko, berba. Ez duten zinema produkzioak egin ditugularik. Bane, hoxe, orduan eginen dugu zita berriro orduan. Mila esker, bale? Gurekin egoteagatik. Aipatu duzu lehen, Hiru Uhinak dokumentalako zuzendaria, Loic Legrand, ezta? Berarekin elkarrizketatxoa izan dugu, eta hementxe daukazue. Hiru Uhinak, ça a commencé il y a longtemps. En fait, c'est un peu une longue histoire. Parce que la première fois que j'ai lu Hiru Uhinak, c'était il y a 7 ou 8 ans. Et je faisais des recherches sur Bellara, sur la vague Bellara. Parce que j'étais un peu fasciné par la manière dont elle apparaissait, comme ça, il y avait un côté un peu mythique. Et donc je cherchais des légendes sur l'océan, des légendes basques. Et puis après, c'est resté comme ça. Mais la légende, elle me trottait dans la tête, elle revenait régulièrement, enfin voilà. Et en même temps, il y avait quelque chose de très cinématographique dans l'histoire, c'est-à-dire qu'il y avait des vagues géantes, une vague de lait, une vague de larmes, une vague de sang. Donc ça produisait dans ma tête pas mal d'images. Et en fait, je me suis dit simplement à un moment donné, qu'est-ce que des jeunes d'ici en feraient aujourd'hui? Et donc le projet, il est né comme ça, il est né de un peu faire une espèce d'expérience de Paris et de dire à des jeunes, transformer cette histoire en un film. Et moi, ce que je raconte, c'est des jeunes bascophones qui transforment Hiru Uhinak en un film de fiction. Canal Doudé, d'abord c'est Aldo Darak Video, donc c'est l'entreprise Aldo Darak Video qui était une entreprise qui faisait de la production avant de devenir une chaîne de télévision. Et donc du coup, Shimon Carrère qui travaille à Aldo Darak Video, je lui avais parlé du projet il y a très longtemps, à l'époque où justement je ne savais pas trop, où le projet était en train de maturer, on va dire. Et il m'avait dit ok, je te suis, je ne sais pas où on va mais je te suis. Et donc du coup ça s'est passé comme ça.
entre le moment où il m'a dit oui et le moment où on a fait le film, il a dû se passer 4 ans, je pense, le temps que je sache ce que je voulais faire. Et donc du coup, en fait, Canal 2D a à la fois éco-producteur du film et a aussi organisé tout l'atelier pour les jeunes. En fait, c'était complètement, on a fait une annonce, on a publié une annonce, ne sachant pas du tout ce que ça allait donner. C'était vraiment complètement un peu du hasard, quoi. Et puis en tout, on a vu 8 ou 9 personnes, ce qui n'est pas non plus énorme. Enfin, c'est pas voilà. Dedans, donc j'ai expliqué le projet, c'est-à-dire qu'ils allaient être filmés en train de faire ce film. Donc il y en a certains qui ont dit non, moi je veux pas être filmé, voilà. Et ceux qui ont accepté ont compris le projet et ont compris aussi le fait que le projet c'était de faire un film collectif. Donc ça c'était un peu l'enjeu de l'atelier, c'était faire un film collectif. Ce qui en réalité est très difficile et n'arrive jamais parce que quand on fait un film, on le fait tout seul, quoi. Et après ça, ils ont eu une semaine complète avec une scénariste pour écrire leur film en huis clos, c'est-à-dire qu'ils étaient enfermés dans une pièce toute la journée pour écrire leur film. Et de là est sorti un scénario et complètement transformé par rapport à la légende, c'est-à-dire que le héros est devenu une héroïne, que la sorcière est devenue une femme qui a un savoir et qui le transmet et qui a un rapport à la nature assez fort, tout ça. Enfin, c'était leur personnage principal, c'est une jeune femme qui a tous ces pouvoirs là, quoi, et qui va essayer d'alerter les hommes qui sont en train de faire une énorme bêtise. Tout était complètement expérimental. On a tout fait un peu à l'arrache, quoi. C'était très spontané. Le fait que tout le monde soit investi, ça a permis que la spontanéité, ça a été un peu le gros bazar, mais pas trop quand même. Donc ça c'était bien, mais c'était vraiment grâce à l'engagement de tout le monde, quoi. Les jeunes se sont quand même pour la plupart tous vraiment investis dans le projet. Et puis pour eux, il y avait un enjeu d'un peu de formation, d'apprendre le cinéma, de comment ça se passe, de comment on conçoit un scénario, parce que du coup ils ont appris aussi tout ça avec le projet. Ce conte, il a 20 et quelques versions. Et ce qui est intéressant, c'est qu'il y a des versions en Norvège, au Canada. Enfin voilà, c'est une histoire d'ici, mais c'est une histoire qui a voyagé. Donc ça, c'était intéressant, le fait d'avoir cette ouverture-là. Et certaines versions, vraiment ne se ressemblent pas du tout. Voilà. Donc c'est très très varié. Les versions d'Ego Aldé sont très variées aussi. Les versions d'Hyper Aldé, c'est quasiment toutes les mêmes. Et c'est donc cette histoire d'une sorcière qui jette un sort à un marin. Elle va lui envoyer 3 vagues géantes pour le tuer. Et il va pouvoir survivre aux 2 premières, mais la dernière va l'engloutir à jamais. Sauf s'il arrive à envoyer un harpon au cœur de la vague et à tuer la vague et donc tuer la sorcière qui est au cœur de la vague. Et dans les versions Hyper Aldé, souvent la sorcière est la femme du marin. Donc cette histoire, elle est donc à la fois il y a cette question de une femme qui jette un sort, qui veut tuer un homme sans raison apparente. Et je trouvais ça bizarre que dans les recueils dans les recueils de contes et légendes, il y ait cette histoire comme ça sans explication en fait, c'est destiné aux enfants. Et qu'est-ce que les enfants, voilà, une question de transmission, etc. Qu'est-ce qu'on inculque, c'est ça. C'est une vieille histoire, je veux bien croire qu'il y a eu des versions anciennes comme ça, mais qu'est-ce qu'on inculque maintenant, aujourd'hui, et pourquoi on n'a pas envie de la changer? C'est mon premier film, j'ai jamais fait de film avant, donc je sais qu'il est fragile et je sais, je sais ses défauts. Et puis c'est un film qu'on a un peu, qu'on a fait un peu spontanément, qu'on a un peu bricolé, quoi. Il y a des tout petits moyens financiers, tout ça, quoi. J'ai filmé tout seul. Donc voilà, et donc pour moi c'est absolument incroyable. C'est vraiment, je me retrouve dans un monde, je suis un gamin au milieu de tous ces grands cinéastes, voilà. Et donc c'est génial. Là je vais essayer d'en profiter un maximum à Donosti. Je suis pas Euskaldun et donc du coup, je leur ai, le pari c'était de dire, je leur donne la légende, j'ai monté tout un atelier, etc. J'ai monté, voilà, c'est bien organisé, j'ai fait mon conducteur, on va dire, et maintenant je les laisse faire complètement. Je pense qu'il y a des choses qui sont dans le film que moi je perçois pas parce que je suis pas basque et que du coup j'ai vraiment hâte d'avoir cet échange-là pour que mon film, évidemment c'est mon film pour l'instant, après ce sera plus mon film, il va partir dans le public et puis
Et donc du coup j'ai hâte de savoir comment les gens le perçoivent et qu'est-ce qu'il y a dedans que moi j'ai pas vu et qui s'est produit inconsciemment peut-être. Egun hauetan, Zinemira sailean Elkano lehen mundu bira animaziozko filma ematen ari dira. Jarraian, film honen trailerra ikusiko dugu. Utzi pasatzen albiranteari. Errenkada bedena, Fernando Magallanes itxaskizuna. Moloketara goaz, espezialia. Bide bakarra Portugalena da. Beste bideren bat bilatuko dugu sartantetik. Baina zer dio? Bazatozten irekin? Idatzi nire izena, Juan Sebastián Elkano. Ez dago nik pilotatzen dudan ontzia ondoratuko duen ekaitzi. Abante! Kontrola zaukeatena! Ontzia txikitu! Bakoitza bere tokiran. 500 urte beranduago. Zeren zain zaude, heldu lemari. Ontziratu zaitez berriz. Belan betean! Ezizagunerako bidaia batean. Fidatu nitaz. Ez gara galduko. Lehen mundu bira. Sekula itzareten moloketen helduko. Lepatente horrek sartaldeko bidearen mapa baldin badauka. Eskuratu. Kapitania! Kaitzen urkuturra! Mendia baino handiagoa da! Non dago benetako mapa! Jontzera goaz! Ni naiz flota honen albirantea. Horrako egingo gara! Bagaia ezin jarraitzen diozuen guztiok! Ni egingo zarete! Lurra! Begibista! Galtzontzilloak? Begira. Abentura borobil batek. Atake! Handaude nire herriaren adelioak. Gizateriaren norabidea aldatuko du. Atxilotu! Edo banota! Abordatzera! Entrara! Elkano lehen mundu bira. Jarraian, bi bideo izanen dituzue ikusgai. Batetik, kanaldudek egiten digun zinetika atala, eta bestetik, gure gaurko bideokritika. Atxaldeon eta ongi etorri zinetikaren 3. alerat, gaurkoan beti Donostingira eta Santelmo plazan, eta segidan joanen gira gibelan ikusten duzuen Santelmo museorat, lehen aldikotz aurten, zinemaldiko langileentzat aurzaindegi bat ideki baitute. Are goazen! Arratsaldeon Ainoa Muniategi. Beraz, zurekin gaude arratsalde honetan, azaltzen aldi guzu zein lekutan giren eta zein den zure lana? Arratsaldeon, bai. Gaude Donostiko zinemaldian eta eurek prestatu dute ludoteka bat 6 hilabetetik 6 urterako umiei zerbitzua emoteko eta Santelmoko museoan gaude, 2. solailuan zerbitzu hori emoten. Lehengo aldia da, zeren, hasiera baten Canesen izan da maiatzean, lehengo esperientzia eta Donostin lehengo esperientzia da hau. Eta hau beraz, zergatik zinemaldiak nahi zuen olako zerbitzu bat eman? Hemen? Bai, berez, 4 pertsona ipintzen dira, 4 pertsona baino, 4 talde ipintzen dira elkarran emanetan, eta hauek elkartu egiten dira, esanez, ze garrantzitsua dan gaur egun, familiak eta euren bizitza lanarekin konpaginatzea, elkartzea. Orduan, zerbitzu hori prestatzen da, eurentzako. Eta zu berez, Donostiakoa zira, Donostin lan egiten duzu? Ez, ni Eibartarra naiz, bertan ludoteka Soriona daukat, dala ekintza ezberdinan egiten dugun leku bat, baina beti nire mundua, ni psikopedagoga naiz, orduan nire mundua beti egon da lotuta umieri, eta hau esperientzia berri bada, hezkuntza esformalaren barne sartzen delako, eta beti bai jokoaren bitartez eta jostailuen bitartez sustatzea nahi dena da umeen
gaitasun ezberdinak. Gaur zinemaliaren bigarren eguna da, eta zer dira zuen lehen impresioak, burasuek ze esaten dizute, zerbitzu berri honi buruz, edo... Bueno, azkenean, hasieran ontxe hasi gara, esaten duzun bezala, egun bat terdi dana matzagu, eta deiak hasi dira sortzen, bat-batean eukitza zerbitzu hau, nahi duten egunak etorri daitezke, nahi duten orduak, atera eta sartu daitezke, orduan, azkenean eurentzako da, prestatutako leku bat. Eta, oso pozik, karo, ekintza. Beno, dagoeneko aukera izan dugu Agur Etxebeste filma ikusteko, prentsa eta akreditatuen begietatik igaro da, aurreikuspen handia sortu dut Elmo Esnal eta Asier Altunaren film berriak, izan ere dakizuenez, 2005ko Aupa Etxebesteren jarraipena da honakoa. Esan genezake filmak bi zatitan bereizten dela, batetik lehen zatian hitz egiten du instituzioari buruz, Etxebeste familiaren pausoak jarraituz, udalak zer modutan funtzionatzen duen eta hor gertatzen den guztia hitz egiten du. Eta hor filmak aktualitatean mami handia duten gai sozial eta politikoak tartekatu ditu modu eraginkorrean une batzuetan eta esan genezake beste batzuetan modu artifizialean ere sentitu ditugula. Akaso indar handiagoa dauka filmaren bigarren zatiak, hor berriz ere Etxebeste familiak gezur handi bat ezkutatu beharko diolako herri guztiari eta hor hasiko dira, sortuko dira erreferentzia hainbat jatorrizko filmarekiko, Etxebestetarrek jardungo dute etengabe hori ezkutatu nahian eta egia da Barre Algarak sorraraziko dituela publikoaren tartean eta filmaren zati horretan aktibatzen dira ziurrenik tresna edo une dramatiko eta narratibo bereziki eraginkorrenak. Egia da ere eta kontuan izan beharrekoa da obra oso lokala dela, bai narrazioaren aldetik eta baita ere pertsonaiak edo aktoreak denok ezagutzen ditugunak dira, orduan akaso interesgarria litzateke ere pixka bat prisma zabaltzea eta entzutea kanpoko begirada bat edo akaso zer iritzi izango duen film honen inguruan nazioarteko kritikari batek esaterako egun hauetan zinemalian hainbeste ikusten ari garenak. Bestetik bigarren erreferentzia bat ere bai, Perlak sailera jota, kasu honetan Parasite, Bong Joon-ho zinegilearen lan berria. Esan liteke Kaneko jaialdiko Urrezko Maskorra, nazioarteko film jaialdietan sari nagusia dena eskuratu duen filma defendatzea erraza dela, hori pentsatuko dute askok, baina kasu honetan obra izugarri maiuskulo edo goren baten aurrean gaudela esan liteke. Zinemagintzaren esparru guztietan, gidoia, alor teknikoan, aktoreak, argazkia, zuzendaritza bera, esparru guztietan dago izugarrizko indarrez kontatu eta istorioa, mami sozial handikoa gainera, eta mami sozial horretan klase istorio bat dela esan genezake, pobrezia eta aberastasuna edo luxuaren artean, bi mundu horien artean bizi den familia baten ingurukoa, eta hori kontatzeko zuzendariak erabiltzen du alde batetik entretenimendua edo umore entretenigarriena eta bestetik une oso bortitzak eta oso gordinak. Orduan hori guztia indar handiz eta trebezi handiz uztartzen du eta emaitza da esparru guztietan indar handia duen obra eta gurekin denbora igaroala, orduak igaroala pantailatik harago gure garunetan geratzen den obra. Gogoratzeko da ere Bong Joon-hook lotura berezia duela Donostia Zinemaliarekin, 2003an izan zen zuzendari berriak sailean, zuzendari berriak saria eskuratu zuenen justu, bere bigarren lanarekin, Memories of Murderrekin, eta Zilarrezko Maskorra ere bai, zuzendari honenaren saria. Ordutik bilakaera handia izan du, eta orain Donostian perlaken ikustea berezia da, eta espero dugu horrekin lotuta zorionekoak izatea, eta horren beste impactu sortzen badigu filmen batek sail ofizialan aurten Donostian zorioneko izango gara.
Tira, eta saioaren azken atalera iritsi gara, solasaldirako momentua da, Urtzi Urkizu beti daukagu gurekin, baina gaurkoan norekin etorri zara, Urtzi? Gaur Maialen Goñi, zinea.eu satariko kazetariarekin. Atzo, nik sortez jai izan nuen, saioko beste kide batzuk ere jai izan zuten, baina zinean hor buru belarri aritu zian lanean, eta hor egon ziren zinemaldian ordu asko sartzen da Maialenek kontatuko izkigu gauza batzuk. Bai, guk igandean berdin lan egin duzu, ezta? Oso langileak zarete. Bueno, zinemaldiak ez dauka etenik aste honetan, eta gu atzo berdin etorri ginen goizean goiz, trintxeraren pasean izan ginen, Trintxera infinita. Bai, 8:30, eta ostean prentxaurrekoan ere ikusi genituen, pixkataiek komentatutako guztiak jaso genituen, eta horiek zabaldu, bai. Eta iritzirik badaukazu horren inguruan, zer aipatu dezakegu? Bai, niri sekulako pelikula iruditu zitzaidan. Asko gustatu zitzaidan. Eta, ez dakit, kalitate aldetik eta bai maila teknikoan, maila artistikoan oroar, pelikula borobila iruditu zitzaidan. Oso ona. Urtzi, zuk ere ikusia daukazu? Bai, ikusia daukat, eta ados nago. Sekulako filma da, eta gero gaina baditu osagai batzuk oso bereziak, soinuaren erabilera, esate baterako, edo planotik kanpo dagoena, entzuten dena, ikusten ez dena, baina ikusleak irudikatu behar duena, eta gero historia ere berez, bi pertsonaiak oso ondo daude marraztuta, aktoreak bikain daude, eta Belen Kuestaren interpretazioa iruditzen zait, nik ala idatzi nuen, marko batean jartzekoa, eta gero marko hori ispilu bada. Eta ispilu horren aurrean, egon daitezke Euskal Herriko emakume asko gerra eta 36ko gerra eta gerra ostea bizi zutenak. Kontua da, Andaluzian dela, Andaluziako emakume badala, baina hori ere nik idazten nuena zen, oso ondo hemen ulertu daiteken, Euskal Herrian ulertu daiteken historio badala La Trinchera Infinita. Bai, nik benetan uste dut, sail ofizialean egonda, sariren bat eraman dezakela urten. Sari potolo bat, esan nahi dut ez, amaierako gala horretan banatzen diren sari horiek, nik ikusten dut aukera horretarako. Baditu aukerak, ezta? Bai, eta aipatu dituzun ezaugarriak, eta gero nola pertsonaiaren egoera hori bizi egiten duzu. Ni lehenengo momentuetan, sartzen zeranetik, hortan zaude, eta sentitzen duzu, bertan egongo bazine bezala, eta kamera al hombro sensazio hori, niri benetan asko transmititu zidan, eta argiak itzali zirenean, esan ze pelikula egin duten Moriartiko lagunek. Bueno, orduan lore ederrak bota dituzu, Moriartikoi lore ederrak bota dizkiezu. Loreak eta handia, baino hobea dela esango nukenik. Bueno. Bai, nik uste bilakaera baten parte dela, ezta? Eta beste urrats bat eman dutela. Eta ni behintzat, harrituta atera nintzen eta ikaragarri disfrutatu nuen filmaz. Hortxe Maialen eta Urtziren iritziak, gero gureak batuko dizkiegu hoiei. Beste pelikula bat, Agurretxe beste, ikusteko aukerarik izan duzue? Bai, ikusi dugu. Bai? Irri atera zaizu? Parreiteko pelikula delako eta gozatzekoa. Zer esan dezakegu? Kasu honetan beste alde batera jo dugu nola baitez, drama gogor batetik komediara. Nik ere oso gustora ikusi nuen. Lehenengo atalaren oso oroitzapen onak ditut, eta bigarren honek uste jarraipen polita ematen diola lehenengo atal horri. Eta gidoia oso ondo dago, nire iritziz oso ondo landu dute, baditu gora berak, baditu puntuak, eta pertsonaiak ere oso ondo daude. Aktoreak gaina etxekoak ematen dute iaia. Etxekoa dira, ezta? Bai, orduan, nik beste alde bartean dago, esan nahi dut bat da La Trinchera eta bere hori, eta hau beste pelikula bat da, baina oso ondo dago eta batez ere uste dut funtzionatuko duela aretoetan ere bai. Zerbait gehitzerik, Urtzi? Bai, bitxikeri bat gertatu zaiguna, saioan bideokritikariak izaten ditugu, eta leheno entzun dugu Mikel Jarza, Agurretxe beste buruz iritzia ematen, baina justu gertatu da, Mikel EITBko irratietako langilea da, eta ondoan irratietarako elkarrizketa egiten ari ziren, Telmo Osnalekin eta Asier Altunarekin, eta haien ondoan zegoen behaien pelikulako prentxarduraduna ari zela Mikelen kritika entzuten, eta gero gainera ze gertatu da, Mikelen atzetik pasadala Elena Irureta. Beraz, bideoaren atzekaldean gero itzal bat zan, eta Elena Iruretan zan. Elena Irureta gainera
egunen batean lortzen dugun etortzea Zurriolako butakara, eta aipagarria da baita ere, Elena Iruretaren interpretazioa eta pertsonaia bera Maria Luisarena, iruditzen zait garrantzitsuagoa dela, ez bakarrik alkate delako, baizik eta trama guztietan, Hau Patxe Besten lehenengoan baino indar gehiago daukala Elenak eta bere pertsonaia Maria Luisak. Eta gero baita ere aipa dezakegu 14 urtean, 14 urte batzutan zer dira asko gutxi, esango nuke gizartea gauza batzutan aldatu dela, eta Hau Patxe Bestetik Agur Etxebestera pelikularen nolabait ere irudian eta gauza batzutan aldatu dira, baina gizartearen aldaketa batzuk ere ikusten dira, ezta, Maialen? Jasotzen dira orduan. Bai, eta gaiak dira azken hamarkada honetan ere oso presente izan ditugun gaiak, eta emakumeen presentzia, eta gero... Eta ustelkeria. Baita ere, ustelkeria kasuak, bai, baditu oso, denontzat oso hurbilekoak diren istorioak eta gertaerak, eta oso ondo ekarrita daude, eta ondo kontatuta, eta ondo... Bai, pantailara oso ondo eraman da. Niretzat pelikula polita da, bai. Ongi. Bai. Maialen, lehen aipatu duzu, zinemaldian, topera zabiltzatela. Bai. Landalan jarraituko duzu egun hauetan ere bai. Bai, guretzat aste hau izaten da urteko asterik potenteenetako bat. Bereziki saiatzen gara euskarazko eta Euskal Herriko ekoizpenen inguruan aritzen, baina beste atalak ere ikusten ditugu, beste sailetan ere sartzen gara, bai industria, bai, Gozatzeko aukera ere baduzu, beraz? Bai. Eta... Denetarik, lana bai, baina gozatu egiten duzu. Bai, azkenan beti esaten dena da, eta hala da, zinemaldi asko daude. Eta ona etortzen den figura bakoitzak bere modura bizi du zinemaldia, kazetari, ikusle, industriako kide, eta gu saiatzen gara nolabait hoien guztien lagin bat erakusten atarian. Orduan, lana da, baina gustora egiten dugu. Eta guk gustora jasotzen dugu, zuek egindako lana. Bai. Urtzi, ezin zaitut agurtu galdera bat egin gabe. Zure kamiseta, gaurko kamiseta. Sentitzen dut, baino zer dela eta? Napardez. Naparra ikusi dut? Agur Etxebesterekin barra egiten baldin badezue, Napardezekin ere sekulako barreak, eta herri askotan ja proiektatu duten filma da, bikaina, auzolanean egindakoa, eta film hori zinemaldi alternatiboan Donostian ere ikusi ahalko da. Trilogia osoa, A Town of the Dead, emango dute. Bihar aste artea Marrumalkartean lehenengo bizatiak, eta astazkenean Napardez. Beraz, ez bakarrik egitarago ofizialeko gomendioak, zinemaldi alternatibokoak ere tarteka gomendatu ditugu. Hori da. Eskerrik asko zure gomendio egongatik, eskerrik asko Maialen gurekin izateagatik. Zuei. Bihar beste norbaitekin, ez da Urtzi? Bai, norbait etorriko da. Vale, bakarrik etzara etorriko. Hala espero dugu. Eskerrik asko, eta zuei zer esan, beti bezala, irudi batzuekin bukatuko dugula, gaurkoan Zerobile filmaren irudiekin bukatuko dugu, James Franco zinemagilearena, hasiera batean sail ofizialean lehian zegoena, baina Errusiako zinema aretoetan ja proiektatua denez, lehiaketatik kanpo utzi dutena. Hemen irudiak. What are you doing in Hollywood? Movies. Oh, movies. You recognize her? Valley of the Dome. She's married to Roman Polanski. Repulsion. Knife in the water. Rosemary's Baby. It's like an opera for boxing. It's about the confusion of white folks, how they think they are civilized. Is this a robbery or a movie review? I want to dedicate this to a real mother! Yeah! Lottie Lang, I'm cutting this movie. You're saying never. Cutting? Honey, editing. Can you teach me how to edit? What a sick! Had to see it for myself. They call me Viking Man. Who's that? Soul Dad? Where do I start? I mean, I'm here auditioning for a part in The Long Goodbye, but I don't think I'll get it. If I made all the movies, I'd put you in every single one. I got an idea about this great white shark that terrorizes a town, like a New England town. Robot shark. Robot. What is wrong with you? Why's everything be a damn robot? You two can't make movies together anymore. No sharing ideas. Did you find what you were looking for? No.
There's a secret movie that's been hidden in all the movies ever made. Who made it? Who put it there? Stop the film. It's T.S. Eliot. Good enough for most people, but go ahead. How did you about a place in the sun? I believe it's a very good movie. This is a very weird movie. Still think it's like a place in the sun.